Gernika Lumon bigarren urtez jarraian Australiak eta Euskal Herriak bat egin dute. Anaitasun Baskari berezian. Ekimena Euskal Australiar alkarteak antolatu du eta 200 lagunetik gora batu dira eguraldi kaskarari aurre eginez. Lea Artibai, Busturialdea zein Euskal Herriko Euskal Australiarrak batu dira eta baita estatu mailako Australiar ondorengoak. Bi kulturen arteko elkartasuna erakutsiz. Australia eta Euskal Herria. Inoiz baino gehiago. Baskarian, Jose Mari Gorroño Gernika Lumoko alkatea ere izan da, eta baita udal ordezkaritza ere. Loren Arkotxa, Euskal Australiar alkarteko kidearen hitzak entzungo ditugu, ostean Jose Mari Gorroño Gernika Lumoko alkatearen hitzak, eta bertako irudi batzuekin amaituko dugu. Bueno, Euskal Herrik ise idealista danok egiten dugu. Danok herri mine sentitzen dugu, herri txikoten gazenei. Azken baten, zu amengo zaramen, jaixo zaramen, aziz zaramen, eziz zara, baina handi baten, eta bar. Orduan, zure Euskal dun tasune eta Euskal Herri tasun hori barrun daruzu, ez da. Eta han zagozenei, kampun zagozenei, baina bat ez, han zagozenei, batzutan sentitzen zinen, ba, hemen dik oso oso urruti, oso oso aparte. Bat ez bezegun zelako bidaia zendun hemen dik ara. Urte haietan asko ba barrako zuzin, txalopan zuzin. Eta txalopanko biak izan, ba, oeta amar, oeta amapiku izi berroi egun, eta berroi txipiku doi batzuk. Arek, zentzazen joi euken oso oso urruti eguazela Euskal Herritxik, eta sentimento igual, onako ba, urruntasunan sentimento handixe euken. Nire kasun ez, nire kasun abio inju nintzen, danabe egun biko bidai bat izan zen, eta nik ez neman sentitzen hain urrun, banekin urrun neguana, baina Euskal Herritxik urran sentitzen eban bebai. Eta herri mine danok egutzen dugu, eta zera. Danik izango nuke gainera, kampun, zemat eta denpora geisha daroien, zaten duzu, ba hori kampun gerua eta oitxua dago, da bai, oitxua dago, baina herri mine gerua, eta handizago, niri kaso bat, persona batek, da, ja urte askun, gaztetan jundaku bera bebai, ama 18 urtea zedo junde Euskal Herritxik, eta badaroi, ja orduan, 60 piku eukazen, eta Euskal Herrire bueltak itxe bazen. Eta zan egun zen, berak, ekonomikamente posible, eta ale balako, etorri Euskal Herrire. Zergatik ez duzu itxen Euskal Herrire buelta bat, eta zer, ez nu, ez du nahi hun. Baina zergatik ez duzu nahi hun. Talako baten ez zagoztan, badakizu zergatik ez duten nahi hun Euskal Herrire. Zer Euskal Herrire junde, Euskal Herrire zen egon, eta niatzen bueltan honan torrenin, badakitzetelako nik Euskal Herrire betireko ja agurre zan behar dutzatela, zehan di buelta dero torten azenako, ja, ez dakatelako beste bueltek eukiko, hilinkun azelako. Horren, hoxe, agur betiko hori ezate garren, ba hor eusten dutzat, hemen Euskal Herrire zen, Australian egoten. Herri mine, naiz eta denpora askun bizi beste leko baten, herri mine hor egoten da, eta hor mantentzen dugu beti. Nik ez dugu prestatu zer. Benetan gustura dago hemen, eta lehenengo eskerrik asko konbitxe gaitzi zuekaz hemen konpartitzeko baskari hau. Horako eventoatara atiketen zarenien, horatzen duzuz luze asko. Noberan gurasoak, edo balagunen, askon, haitxe amak, ez da? Dari, ba, gogoratzea gaitzik, benetan, posgarrezie, da batzu ya galdutu dekuzulez gurasoak, ba, tristi be bai, ez da? Ba, bueno, parte positibo da azgeratuko gara. Bueno, Loren egin dut dana, euskara, nik erdera enbiozi, ez amazte batzuk ez dakiz, da, bat itxik, baina ez dakiz. Bueno, primero deciros que muchas gracias por la invitación para poder compartir la mesa hoy con vosotros, igual que el año pasado. Y que estos momentos, para mí por lo menos, son muy especiales porque tienes unos recuerdos de tus padres. Mi padre no era australiano, pero era marino. De tus tíos, de vecinos. ¿Están zuten? Y pues en Euskadi no tenemos que olvidar, yo creo que ahora es un país rico, pero nuestros abuelos, mis abuelos, nuestros propios padres, pues han tenido que pasar pues por mucha penuria. Entonces, en los caseríos había muchos hijos.
sabéis que por las leyes forales, pues el hijo mayor era el que se quedaba con el caserío y los demás pues tenían que moverse. Y muchos de ellos, algunos iban a América, otros a la mar y otros a Australia. Y han hecho un gran esfuerzo por que nosotros tengamos mucha mejor vida. Y lo que luego vamos a hacer es quedarnos sin agradecerles. Porque muchas veces cuando han estado en vida parece que era normal y no les decíamos nada, pero ellos han hecho un gran esfuerzo para que nosotros vivamos mejor. Y yo hay una cosa que dije el año pasado, que no nos damos cuenta, porque es el día a día, no te deja, pero la gran riqueza que dejaron en este país, en Euskadi. Porque gracias a ellos, pues la gente ha podido prepararse, estudiar y aportar a este país. Entonces yo pido pues un aplauso para nuestros achiches y nuestros padres que han dado tanto por todos nosotros. Tasuri, eskerrik asko, komitxera etxiek eta ondo pasau.